etorri Talaia irratira, bigarren deko ikasleak gara, eta oso pozik gaude zuekin. Egoteaz bigarren maila gure lehenengo irratsaioa da, eta zuen gustukoak izatea espero dugu. Gure ondoan lehengo mailako ikasle batzuk daude, urdura erpegi dute, baina pila bat ezaiatu dute eta ziur primeran egingo dutela. Orain gure orpezkena egingo dugu. Gu bigarrendeko gara. Uxoa, Aitor, Noa, Zara, Jone, Zeni, eta isei gara. Jule, Pedro, Nora, Luka. Txori maloa jazten, udazken, txori maloa jazten. Txape, txape, txapela, txapel, burua dago epel, epel. Udazken, txori maloa jazten, udazken, txori maloa jazten. Udazken, txori maloa jazten, Orain eguraldiaren berria emango dugu. Horretarako nire laguna Jone etorri da. Nahi duzunean, Jone! Kaixo lagunak! Gaur 2025ko azaroaren 13 asteguna da. Udazkenean bete-betea sartuta gaude, eta goizetan osa egiten du. Hasi beroki potolak prestatzen, negua geroz eta hurbilago dugu eta gaur zerua lainotuta dago eta temperatura epela da. Jonek esan duen bezala udazkenean gaude, eta mendiak eta zuaitzak oso polita daude. Zuaitza marroi, laranja eta gorri kolore jantzita dira, eta ondoren hostoak erorten hasiko dira. Arrazoi duzu izei, badakizue udazkenean animali asko janaria biltzen dute negurako. Adibidez, katagorria, intxarrak eta fritu lehorrak gordetzen dituzte, lurrazpian edo zuaitzetako zuluetan. Gero hotza, iristen denea jateko. Maloa jazten, udazken, txori maloa jazten. Txape, txape, txapela, txapel, burua dago epel, epel. Udazken, txori maloa jazten, udazken, txori maloa jazten. Udazken, txori maloa jazten, udazken, txori maloa jazten. Aurrera jarraitzen dugu eta urteak betetzen dituzten ikasleek zoriontzeeko momentua iritsi da. Aste honetan lehenengo eta bigarren mailatik bakarrik ikasle batek betetzen ditu urteak. Gorka lehenengoa gelakoa. Gorkak 6 kandela itzali zituen aste artean. Sorry,
Oiturak osasungarriak lantzen ari gara. Kelan eta oso gai interesgarria da. Denek egiten ditugun oiturak aztertu genituen. Eta zeintzuk diren osasungarriak eta zeintzuk ez erabakitzen egon ginen. Badakizu hortza 3 aldiz garbitu behar direla. Egunean txantxarra ez ateratzeko. Badakizu hortza 3 aldiz garbitu behar direla. Egunean txantxarra ez ateratzeko. Joaten astean piper bila eta xaboiarekin esperimentu bat egin genuen. Jolas garaitik etortzen ura eta piper bila zuen plater batean, behatza sartu genuen eta pipermin guztia pegatuta gelditu zitzaion. Gero hori garbitu eta behatza txaboietan sartu eta jarraian berriro pipermina eta ura zuen platerean sartu genuen. Badakizu zer gertatu zen? Magia zirudien, pipermin guztia albo batera mugitu zen. Esperimentu honekin eskuan dugun zikinkeriaz konturatu ginen eta zein garrantzitsua den eskuak xaboiarekin garbitzea. Zerbait jan baina lehen ez baditugu eskuak garbitzen, zikinkeria aurra sartuko zaigu eta gaixotu gaitezke. Xaboitu burua guzti igutziz garbitu txilbortatik. Oso interesgarria kontatu duzuena. Orain lehengo mailako ikasleen txanda iritsi da. Beraz, beraiek asmakizunak prestatu dituzte. Beraz, arkatza prest, belarriak erne, eta aurrera! Bikirri, dutxan dar barata, urrotzarekin. Xalala, riki, xalala, riki, dutxan dar barata. Txandada. Prest zaudete, azitezela asmakizunak. Lehenengo amazkizuna. Naranja, hori edo marroia. Badira, haizearekin dantza. Egon ondoren. Lurean erortzen dira. Zelda, erbikarko dut. Naranja, hori edo marroia. Badira, haizearekin
Dantza egun ondoren lurea eloltzen dira, zer dira. Asmakizuna, plisti plasta putzuetan saltatzen, baina ez ditut. Oinak bustitzen, zer naiz, errepikatuko dut. Plisti plasta putzuetan saltatzen, baina ez ditut. Oinak bustitzen, zer naiz. Hirugarren asmakizuna, marroia eta zimurtua eta kanpotik gogorra eta barrutik burmuin itxurakoa. Zer da, errepikatuko dut. Marroia eta zimurtua, kanpotik gogorra eta barrutik burmuin itxurakoa. Zer da? Esaera, zara, honen bukaera asmatzen duzuen. Non gogoa han, orain zuen txanda da. Etor zaitezte erantzunekin irrati gelara. Laster arte! Jaitsi irregatira erantzunekin mesedez. Kaixo, zein da zuen izena? Chloe, Braxton, Zegeletatik zatozte. bigarren B. Aber ba, zuen erantzunak. Ostoak, botak eta enborra. Ia, oso ondo. Aber, horrengoak. Kaixo, zeintzuk zarete? Nola da zure izena? Karim, Leia. Arri, Hirukote, zeintzuk dira zuen erantzunak? udazkena, igela eta intxaurra. Udazkena, igela eta intxaurrak, oso ondo. Gero entzungo dituzu erantzunak. Agur.
Agur! Kaixo, zeintzuk zerate? Aner, papa, matfi, Eta erantzunak? ostoa, katiustak, gaztaina, zangoa. Oso ondo. Agur! Agur. Kaixo, zeintzuk zerate? Digo Lucas. Leo. Eta zeintzuk dira zuen erantzunak? Bota katiuskak, intxaurra, zangoa. Eta lehenengoa? Ostoak. Oso ondo, eskerrik asko. Kaixo, zuen izenak? Panel, irati. Aber, eta erantzunak dira? Bakarrik entzun dugu bi. Vale. Bigarrena? Krati, uska, zua itza. Eskerrik asko. Orain entzungo dituzue erantzunak, bale? Asmakizunen erantzunak hauek dira. Lehengo ostoa, bigarren botak, hirugarren intxaurra, laugarren zangoa. Oso ondo egin duzue, eta gehienak denak asmatu ditu. Zorionak! Besterik gabe gaurko saioa bukatu da, asteburuan pasa, eta datorren aste arte. Agur! Aguna!